Badakizu zein egun den gaur? ¿Sabéis qué día es hoy? Gaur Santa Luisaren eguna da. Hoy celebramos el Día de Santa Luisa. Luisa de Marillac Parisen jaio zen abuztuaren 12an, 1581. Kardialeko alabaren sortzailea Bizente Paulekin batera izan zen. Bere gurian, Frantzian, ospitaletan, umerzutzuetan, fundazioen, etxeetan asiloetan, adopzio etxeetan erakunde, psikiatrikoetan eta laguntza zenotreen ematen zen arrotak erreformatu zuen Marillac. Bere eguna 9an ospatzen da, hil zen 1670etan. ¿La Luisa de Marillac? Santa Luisa de Marillac fue Una mujer que cambió el mundo. que soñaba con acabar con la pobreza. Junto a San Vicente y otras valientes mujeres, Atendieron a los necesitados con la ayuda de las hijas de la caridad. donde abundaba el amor y la alegría. Y la llevaron por todo un mundo. Y esa fue Santa Luisa de Gure Marillac. herria, gure bidea, bizia ematen digun argia. Gure herria, gure bidea, bizia ematen digun argia. Santa Luisa. Eta Jesús os bendiga a todos. Agur. Gure hutsegiteak ta guzti goazen egiaren bila. Gure bihotzean zure hitza. Eskerrik asko Santa Luisa. Zure bizimodua nahi dugu. Zuguregia, gure bidea, bizia ematen diguna. Luisa de Marillac eta San Vicente de Paul egunak dira. Karitateko alaben sortzaileak dira. Musu ongi bat. Zuguregia, gure bidea, bizia ematen digun argia. Zuguregia, gure bidea, bizia ematen digun. Santa Luisa nos invita a vivir hacia Dios y los demás. Gracias Santa Luisa por tu manera de amar. Emaguzu betiko argia, elkar maiteko dugu. Gracias Santa Luisa por enseñarnos el camino del servicio. Uko egingo diegu, aita jainkoa Jesús. Gracias Santa Luisa por tu ejemplo de fe. Tasuna, betiko erreinura garamatza, ilunpetik argitara. Santa Luisaren bideari jarraitu nahi diogu. Bidea, bizia ematen digun argia. Zuguregia. Santa Luisa, guk ere behartsuei lagundu nahi diegu. Argia, zuguregia, gure bidea, bizia ematen digun argia. Zuguregia, gure bidea, bizia Egin dut Santa Luisa de Marillac. Egun batzuetan lagundu zuen pobre. Geroago fundatu zuen karitatearen alaba, hijas de la caridad, Frantzia, Polonian eta abarretan.
Nik laguntza eskatzen dut guztientzako, eta eskerrik asko esaten dut ze fundatu zuen karitatearen alaba. Zein ederra den zurekin egotea, zure ahotsa sentituz barne-barnean. Zein ederra den. Con Santa Luisa descubrimos otra manera de vivir. Zimeleta bat pausatzen denean, noan edo zein lekutan zaude, beti ikusten zaitut nire inguruan. Eta logelan, oean egon gelan sukaldean, balkoian Santa Luzarekin otoitza eta zerbitzua batzen ditugu. Gazteluak eraikitzean, txibuari eragiten diodanean, Jesus, ikusten zaitut. Santa Luisa nos invita a vivir hacia Dios y los demás. Bestengazu ikustea, justiziaren aldeko langileak. Eskerrik asko, Santa Luisa, zuk gure fedea pizten duzulako. Dian zu ikustea, da jendea nola, da bilenarat onat, noan, edo zein lekutan zaude, beti ikusten zaitut nire inguruan. Eskerrik asko, Santa Luisa. Zarrez, eskalez, kanpotarrez zaude jantzia bakardadean, zoriontasun